UEU 50 urte beteko ditu datorren urtean eta gai estrategikoak aukeratzen ari gera, ireki da ekitaldietarako, eta UEU bere sorreran unibertsitate ernekoi moduan definitu zen, eta ikusten dugu inguruko unibertsitateetan joera badagola elitismo duntz, herrigintzako hainbat elkartetatik eta sektoretatik iristen zaigu ere, nolabait distantzia gero eta handiagoa sumatzen dutela ikerkuntzatik eta plazaratu nahi izan dugu gai hau iruditzen zaigulako unibertsitateko etorkizunerako funtsezkoa dela. Bueno, izenburuak esaten du. Unibertsitatetik herrigintza da eta herrigintzatik unibertsitate da. Akademiak nolabait gizartera gehiago begiratu behar dira, eta herrigintzatik ere ikusi behar dute unibertsitatea aliatu posible moduan, eta eragin behar dute ikerkuntzan eta irakaskuntzan eta bere interesak eta bere gaiak eta bere ikertzeko galderak lan daitezen. Bere 59 urtetan, justu paper hori nik uste ondo jormatu dula, baina joera nagusia bai globalizazioarekin eta nazioartean ikusten da bi unibertsitate mota elitismo da eta lanbide heziketarako edo halako bi joera nagusik, eta nahi duguna da markoa justu erdigunean planteatzea eta gehiago publikoarekin, egitasmo publikoarekin politika zentzu zabalean esan da, eragiteko gizartean eta gobernantzan ere. Bueno, atera nahi duguna da, eztabaida bat, eta ez gaur, baina ondorio batzuk, eta orduan oso ekarpen interesgarriak jaso ditugu, eta gure asmoa da ekarpen horiek publikatzea eta nolabait eztabaida publiko bat bultzatzea.